Egunon, ongi etorriak azetaguneko hitzaldi berri batetara. Nire izena Naiara da eta gaurkoan hartu oharra gailuarekin oharpen aplikazioen inguruan hitz egingo dugu. Garai batean papertxoetan, postitetan apuntatzen genituen hitzordu oroigarri eta zerrendak, mugikor, tablet edo ordenagailuan apuntatzen erakutsiko dizuegu. Horretarako 4 aplikazioen inguruan hitz egingo dugu gaur. Google Keep oharrak eta zerrendak, Color Note Notepad Notes, Simple Note eta Obsidian. 4 aplikazio, edozein uneetan oharra eta edo zerrenda apuntatzeko, partekatzeko eta taldean editatzeko, ahots grabazioaren bidez transkribatzeko, eta estekak eta loturak gehitzeko. Beti ere galdera edo zalantzak izanez gero komentario atalean idatz ditzazkezue eta gogoratu nahi dizuet ere hitzaldi hau bera ostegun hontan gazteleraz eguerdiko 12etan izango duzuela. Datorren astean ere beste 2 hitzaldi izango dituzue zuzenean, datorren asteartean arratsaldeko 7etan metaberoa, zer da eta zer eskaintzen digu, eta datorren ostegunean metaverso, ¿qué es y qué nos ofrece? Beno, besterik gabe gaurko hitzaldiarekin hasiko gara. Hartu oharra gailuarekin oharpen aplikazioak. Agur esan papertxoei, liburuxkoei, postitari. Sarrera moduan, gauzak edonon apuntatu eta gero aurkitzen ez dituzuen horietakoa zara. Agur esan papertxoei, liburuxkei, postitei eta apuntatu hitzorduak oroigarriak erosketa zerrendak zure gailuan. Egia da papera gero eta gutxiago erabiltzen dela gaur egunean. Eta paperean apuntatukoa galdu daitekela. Horretarako oharrak gailuan apuntatuta beti gainean izango ditugu kontsultatzeko aukera horrekin. Oharpen aplikazioetan lortu nahi ditugun funtzioak ondorengoak izango lirateke. Testu formatua. Hau da, testuz idatzitako oharrak. Irudiak gehitzeko aukera. Argazkiak, marrazkiak, grafikoak gehituta, oharrak beti ere osatuagoak izango dira. Ahots grabazioak, kasu hontan, testuak idazteko astirik ez daukagun momentu horietan, ahots grabazioak erabili ditzazkegu. Eta aplikazioak berak grabazio horiek transkribatuko lituzke. Egiaztapen laukiak. Egiaztapen laukiekin zereginak egiten goazen heinean, markatzeko aukera hori izango genuke, adibidez. Erosketa zerrenda bat eginez gero, produktuak hartzen ditugun heinean, markatzeko aukera hori. Eskuz idatzitazko testuak, barkatu. Kasu hontan, eskuz idatzita beti ere marrazkiak, planoak, irudiak egin ditzazkegu. Partekatzeko aukera, oharra beste erabiltzaileekin partekatzeko. Nik oharra sor dezaket, beste pertsona batekin partekatu, eta kasu hortan, ohar hori 2 pertsonok ikus eta editatu ditzazkegu. Kasu hontan, editatutakoa denbora errealean ikus genezake. Sinkronizazioa, mugikor, tablet eta ordenagailuan apuntatutakoa beste gailuetan ere ikus dezakegu, ikus edo landu dezakegu. Kasu hortan, oharrak sinkronizatuta gelditzen dira. Funtzio hauek dituzten aplikazioak ondorengoak izango lirateke, edo ondorengoak gomendatu nahi dizkizuegu. Google Keep oharrak eta zerrendak, Color Note Notepad Notes, Simple Note eta Obsidian. Bai? 4 aplikazio hauek izango dira lehen aipatu ditugun funtzio horiek betetzen dituztenak. Google Keep
kasu honetan Googleen aplikazioa izango litzateke, Color Note guztietatik simpleena dela esango genuke, Simple Note kasu honetan testuz egindako oharrak izango lirateke, eta Obsidian guztietatik konplexuena izango litzateke. Bueno, hasteko Google Keep oharrak eta zerrendak aplikazioarekin hasiko gara, eta aipatu behar dugu kasu honetan telefono, tablet eta ordenagailuan erabil dezakegula, eta baita Android eta iOS sistemetan. Beraz, edonork erabiltzeko aplikazio izango litzateke. Gmail kontu bat eduki beharko genuke. Interfaze simplea lantzen du kasu honetan Googleek. Eskuineko irudian ikus dezakezue pixka bat, aplikazio irekita ze diseinu izango duen. Oharrak, zerrendak eta argazkiak gehi ditzazkegu. Eta etiketen bidez, ohar guzti hauek ordenatu ditzazkegu. Ondoren, errazago aurkitzeko aukerarekin. Ondoko marrazkian ikus dezakezuen bezala, beko aldean, bai, ohar ezberdinak sortzeko loturak dauzkazue. Lehenengoa, zerrenda bidezko oharra izango litzateke, bigarrena, marrazki bidezkoa, hirugarrena, ahots bidezkoa eta laugarrena, irudi bidezkoa. 4 formatu ezberdin, oharrak gehitzeko eskuinaldean daukazuen gehi horri emanda egingo genuke, eta behin oharra sortuta, pantailan, hor ikus dezakezuen moduan, azalduko lirateke. Hor 4 adibide dauzkazue, irudi bidezko ohar bat, argazki batekin, marrazki bidezko ohar bat, idatzi jartzen duen hortan, eta gainontzekoak zerrenda eta ohar simpleak izango lirateke. Kasu hortan, kolorea ere sartu die. Bai. Eskuineko aldean, ahots bidezko oharra azaltzen zaigu, ahots bidez sortzen dugun ohar hori aplikazioak zuzenean transkribatu egiten du, eta idatzizko formatuan azalduko luke. Google Keeparekin jarraituz, honek ere modu iluna aktibatzeko aukera eskaintzen digu. Lehen aipatu dugun grabatu ahots oharra eta transkribatu, lehen esan bezala, idazteko aukera ez daukagun momentu horietan, kalean goazenean, kasu hortan, ahotsa grabatu eta transkribatu egiten du. Oharrak denbora errealean partekatzen eta editatzen ditu Keepek beste erabiltzaile batzuekin. Oharra partekatzen dugun momentuan, gainontzeko pertsonok ere editatzeko aukera hori dute, eta aldaketa guztiak denbora errealean azaltzen dira. Beraz, ohar hori partekatuta dago denok landu ahal izateko. Oroigarriak ere gehitzeko aukera eskaintzen digu Google Keepek, zertarako hau gehien bat izan daiteke barkatu, ohar bat ez ahazteko, bai, oroigarriak jar ditzazkegu. Adibide bat jarriko dugu. Konpra egiteko zerrenda bat sortuko dugu gaur arratsalderako. Bale, konpra hori egitea ez ahazteko, oroigarri bat jarriko diogu, alarma bat jarriko diogu, eta arratsaldean alarma horren bidez ikusiko dugu konpra hori egitera joan behar dugula. Bai, oroigarria alarma txiki bat bezala izango litzateke. Bale. Google Keep alde batera utziko dugu eta Color Note, Notepad Notes aplikazioaren inguruan hitz egingo dugu. Kasu honetan, Android gailuek erabiltzeko aukera dute. Oharrak koloraren arabera antolatzen ditu. Eskuineko irudian ikus dezakezuen bezala, kasu hortan, oharrak kolore ezberdinak dituzte. Smartphone eta tabletaren arteko notak sinkronizatzen ditu. Hau da, nik oharra mugikorrean edo smartphonean sortzen baldin badut, ondoren tabletean ere kontsultatzeko aukera izango dut.
Gako oharrak pasaitzarekin babesten ditu. Hau da, pasaitzarekin babestutako oharrak sor ditzazkegu. Zein izango litzateke aplikazio honen ezaugarri nagusia? Kasu hontan, oharrak kolore bidez antolatzen dituela. Eskuineko irudian ikus dezakezuen bezala, oharra gehitzeko, gehi hortan sakatu beharko genuke, eta ondoren oharrak pantaila hortan zuzenean azaltzen zaizkizue. Zer gehiago, babes kopiak egiteko aukera eskaintzen digula, bai, kopias de seguridad, oharrak ez galtzeko babes kopiak egin ditzazkegu, eta oharrak ere partekatzeko aukera eskaintzen digu, SMS, posta edo WhatsApp bidez, kasu hontan. Widget bat jartzeko aukera ere eskaintzen digu, kasu hontan oharra eskura izateko, widgeta sortu ezkero, ohar jakin bat, mugikorraren eskriterioan gehi dezakegu adibidez, eta ohar hori eskura izan dezakegu. Aplikaziora sartu gabe, ohar hori eskura izan dezakegu. Simple Note, kasu hontan, 3 aplikazioetatik simpleena izan daitekeena, ordenagailu, telefono edo tabletean erabil dezakegu, eta Android eta iOS formatuetan. Beraz, edo nork erabiltzeko aukera eskaintzen du. Posta bidez edo WordPress bidez erregistratu beharko ginateke. Oinarrizko interfazea edo oinarrizko diseinua dauka. Eskuineko aldean ikus dezakezue, kasu hontan, Simple Note honen diseinua. Testua bakarrik, oharrak eta zerrendak. Hau da, testu bidezko oharrak gehi ditzazkegu. Hemen ezen ditugu irudiak, argazkiak, estekak sartu. Kasu hontan, oharrak eta zerrendak testu formatuan izango lirateke. Eta hontan ere, babes kopiak ditzeko aukera. Kopias de seguridad. Simple Note ere, sinkronizatu zure gailu guztietan. Hau da, mugikor, tablet edo ordenagailuan erabiltzeko aukera. Nik oharra mugikorrean sortzen baldin badut, tabletean eta ordenagailuan ere kontsultatzeko aukera izango dut. Ohar guzti hauek ere etiketa edo txintxetekin antolatzeko aukera eskaintzen digu. Hau ondoren beti ere oharrak lokalizatzeko edo aurkitzeko edo bilatzeko erraztasuna ematen digu. Etiketak eta txintxetak hortarako erabiltzen ditugu bai, oharrak kasu hontan gero errezago bilatu ahal izateko. Partekatu eta taldean lan egin. Oharra beste pertsonekin partekatzeko aukera izango genuke, eta taldean lan egin. Behin oharra partekatzen dugunean, gainontzeko pertsonek ohar hori ikus dezakete, eta baita editatu ere. Editatzen den guztia, denbora errealean partekatzen da. Aldaketa guztiak denbora errealean partekatzen dira. Bilatu oharrak edo etiketak. Etiketak erabiliko ditugu oharrak bilatzeko. Eta Simple Note ikusita, Obsidian aplikazioare inguruan hitz egingo dugu. Kasu hontan, Obsidian aplikazio guztietatik komplexuena izan daitekela esan dezakegu. Bai, funtzio gehiago betetzen ditu. Windows, Mac, Android eta Linux, bai, formatutan landu dezakegu. Erabilera pertsonala eskaintzen du, hau da, oharrak pertsonalizatu ditzazkegu, diseinuak aldatu ditzazkegu, eta gure gustura sor ditzazkegu. Funtzio aurreratuagoak eskaintzen dizkigu, kasu hontan, oharrak zerotik guk diseinatu ditzazkegu. Etiketetarako euskarria, etiketak erabiliko ditugu, kasu hontan ere ohar guzti horiek antolatzeko, eta Markdown sintaxi aukerak.
Zertarako, oharrak edo testuak testuei loturak ezartzeko aukera eskaintzen digu. Hau da, testu bati lotura edo esteka gehitu dezaiokegu, kasu hortan, informazioa ere osatuagoa izateko. Markdown sintasi aukera hori eskaintzen digu, bai? Loturak eta estekak sartzeko aukera hori. Beti estekak eta lotura gehitzen ditugunean, informazioa osatuagoa izaten da. Barneko eta kanpoko estekak, hori da, ointxe aipatu deguna, bai? Kasu hortan, esteken bidez informazioa partekatzea. Fitxategiekiko loturak. Fitxategi, irudi, dokumentu, loturak eta estekak, bai? Zuzentzaile ortografikoa, kasu honetan ere, zuzentzaile ortografikoa ekartzen du aplikazioak berak, testuak, kasu hortan, zuzentzeko. Aurrebista eta edizio moduak eskaintzen ditu. Notak edo oharrak editatzeko edo diseinu berriak sortzeko aukera ematen digu, gure gustora sortuko genituzke ohar hauek. Esku sartzeko aukera gehiago eskaintzen digu Obsidian aplikazioak. Eta laguntza osoa ingelesez. Ikusten duzuenez aplikazioa guztietatik osatuena izan daiteke, zerbitzu gehiago eskaintzen dizkigu, diseinuan esku sartzeko aukera gehiago ematen digu, eta guzti hontaz gain estekak eta loturak sartzeko aukera hori ere. Beste aplikazio batzuk ere gomendatu ditzazkegu. Evernote eta Todoist aplikazioak ere zuzenak izango lirateke, lehen aipatu ditugun funtzio guztiak betetzen dituzte, beraz, begiratu edo erabili nahi baldin badituzu ere, beste aplikazioak bezala Play Storeen sartu beharko ginateke, aplikazioa bilatu, deskargatu eta ondoren erabiltzen hasi. Beraz, lehen aipatu ditugun lauez gain, Evernote edo Todoist ere oharrak hartzeko aplikazio egokiak izango lirateke. Eta labur bilduz, gehitu edozein unetan oharrak edo zerrenda bat eta ez galdu xehetasunik. Oharra mugikorrean apuntatzen baldin badugu, edozein unetan apuntatzeko aukera hori daukagu. Mugikorra egun osoan gainean izaten dugu normalki. Beraz, oharra hartzeko aukera hori ere edozein unetan izango litzateke. Lehen postitean edo paperian apuntatzen genitun ohar horiek, etxean edo bulegoan edo egiten genuen kalean adibidez ez genuen postit hori gainean izaten. Gaur egun, mugikorra egun osoan gainean izaten dugu. Eta edozein unetan aplikazioa ireki dezakegu, oharra hartu eta gorde. Oharra hartu eta gordez gain, edozein unetan ere ohar horiek kontsulta ditzazkegu. Lanean, kalean, etxean, edozein unetan aplikazioa ireki dezakegu eta hor ditugun ohar guztiak kontsultatu ditzazkegu. Zure oharrak partekatzeko eta taldean editatzeko erraztasuna. Hartutako oharrak gainontzeko lagunekin edo lankideekin partekatu ditzazkegu. Segundo batean bidali eta beste pertsonak informazioa jasoko luke eta jasotzen duen momentu hortatik ohar hori ere editatzeko aukera izango luke. Ahots grabazioa duten aplikazioak transkribatzeko. Aipatu bezala, kalean goazela, idazteko aukerarik ez daukagula. Kasu hortan, mugikorra hartu, ahots grabazioa aktibatu eta ahotsarekin grabatzen duguna aplikazioak berak testu bilakatuko dugu. Eta oharra zuzenean sortuta egongo litzateke. Estekak ezartzea eta fitxategiekiko loturak sortzea oharpen osoak egiteko aukera ematen dute. Kasu honetan, lehen komentatu dugun bezala, Obsidian aplikazio izango litzateke estekak eta fitxategiekiko loturak sortzeko aukera hori eskaintzen diguna, eta esteka horiekin adibidez edo fitxategi horiekin informazioa osatuagoa izango genuke,
Testu idatziaz gain, irudiaz gain, kasu hortan esteka badaukagu. Esteka edo lotura horrekin informazio gehiago jasoko genuke. Beno, eta orain adibidez, galderarik baldin badaukazue, orain izango genuke 5 edo 10 minutuko tartetxoa zuen duda eta galderak argitzeko. Hor nahi izan ez gero galdera eta zalantza komentario atalean idatz ditzazkezue, eta nik gogoratu nahi dizuet, hitzaldi hau bera ostegun hontan, apirilaren 22an eguerdiko 12etan gazteleraz izango dezuela. Eta datorren astean ere beste 2 hitzaldi berri izango ditugula. Irailaren 27an, asteartea arratsaldeko 7etan, metaberoa, zer da eta zer eskaintzen digu. Ostegunean, irailaren 29an, ostegunean arratsaldeko 7etan, metaverso, que es y que nos ofrece hitzaldi bera gazteleraz. Eta ikusten dudanez duda eta galderarik ez daukazunez, nire partetik eskerrik asko, hitzaldian nirekin parte hartu duzuen guztioi. Eta datorren hitzaldi batean, elkar ikusiko dugu, eskerrik asko, eta hurren arte.